Egun, erakunde guztiek onartu dute hondakinek suposatzen duen arazoari ekologikoa, osasuntsua eta ekonomikoki onargarria den konponbidea aurkitu behar zaiola. Zaborra, inongo bereizketarik gabe botatzearen garaiak betirako iragana dira. Zorionek, momentu honetan ja guztientzako, eta are gutxiago pairatzen dugun krisi sistemiko honetan. 2011ko maiatzeko hauteskundeetatik atera ziren udal eta foru gobernuek osatu ondoren Euskal Herria Bildurentzat hondakinen arazoari irtenbide integrala ematea lehentasunezkoa izan da. Zoritxarrez, hondakinen gaia erabat teknikoa izan da, herrialdean politizatu egin da, eta Gipuzkoako zenbat tokietan oraindik ez dugu hondakinen kudeaketak behar duen eztabaida lasaia eta sosegatua lortzerik izan. Gai honetan, Katalunian iritsi diren egoerara iristea normalena izango litzateke, eta horixe da gure proposamena. Alderdi politiko guztiek hiri hondakinen gaia eztabaida politikotik ateratzeko konpromisoa hartzea. Izan ere, hondakinek ez dute kolore politikorik. Batzuk eta besteen posizioak argi eta garbi agertzen ari den une hauetan, hausnarketa sakona egiteko garaia iritsi zaigu alderdi politiko guztiei. Politikaren funtsa arazoak konpontzea da, eta hondakinen gaiari dagokionez, denon arazoa dena, denon artean konpondu behar dugu. Euskal Herria Bilduren aldetik, gure konpromiso irmoa adierazi nahi dugu konponbide horren alde. Eta herriz herri eta auzoz auzo, konponbide horren alde iniziatiba berriak hartzeko prest gaude. Herritarrei, proiektu bakoitza seriotasunez eta manipulaziorik gabe azaltzeko gai izan behar gera. Errauskailuaren aldeko apostua egin dutenek esan beharko dute planta egiteko dirua nondik atera nahi duten, nondik kendu errauskailua egiteko, baita errauskailuek osasunean eta ingurumenean duten eraginaren berri eman. Era berean, atezatezkoari buruzko eztabaida zintzilikario edo beste arlo anekdotikoa kalde batera utzita egitea lortu behar dugu. Hona hemen gure gogoetaren emaitzak. Lehenik eta behin, Euskal Herria Bilduk zero zabor filosofiarekin erabat ados dagoela berretsi nahi du. Hondakinak murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea Euskal Herria Bilduren ekimen instituzional, politiko eta sozialetan oinarrizkoa da eta izango da. Hori da gure hausnarketa eta lanaren oinarri eta abiapuntu. Hilabete hauetan, zero zabor norabidean Gipuzkoa osoan aurrera pauso nabarmenak eman ditugu, eta hemendik aurrera ere Euskal Herria Bilduk norabide berdinean konpromisoak hartzen jarraituko du. Instituzioetan edo eta kaleetan, gobernuan edo eta oposizioan, zero zabor filosofiak duen babesa zabaltzeko lan egingo dugu bitartean. Zentzu horretan, azkenaldian Gipuzkoako talde politiko desberdinek adierazten ari diren moduan, hondakinen kudeaketan ere Gipuzkoak akordioak behar ditu. Euskal Herria Bilduk, birziklapenaren aldeko adostasun sozialak eta politikoak lortzeko prest dagoela adierazi nahi du. Bada garaia, hiri hondakinen kudeak eta leia alderrikoietatik ateratzeko behintzat. Denok adierazi dugu, gehiago berziklatzearen alde gaudela, eta alde teknikoari begiratuta, alderdikeriak utzita, adostasunak lortzea posible dela ziur gaude. Errausketari dagokionez, gauza bera esan dezakegu. Gizarteak ez du errausketa plantarik nahi, ingurumenari zein pertsonen osasunari begira, erabat aukera txarra delako. Gainera, gauden egoera ekonomikoan, erabat pentsaezina da diputazioak 500 milioi euro jarriko dituela errauskailua eraikitzeko. Diru hori, hainbat zerbitzu mantentzeko behar dugu. Enpleguak sortzeko, zerbitzu sozialak indartzeko, eta Gipuzkoarren bizikalitatea mantentzeko alegia. Guztiok ados bagaude, gakoa gehiago berziklatzean dagoela, balizko errausketa planta batek ez du zentzurik eta ez litzateke errentagarria izateko behar duen zaborra izango, beste herrialdetatik inportatu beharko lukelako. Eta osasun publikoaren aldetik begiratuta, ezin da errauste plantarik eraiki horrelako plantek minbizia sortzen dutelako, orain dela egun batzut, Carlos Hirugarrena instituzioko ikerketa batek beste behin demostratu duen moduan.
Bestetik, ez dugu ahaztu behar Europar Parlamentuak 2020 urterako hondakinak erraustea eta zabortegietan pilatzea debekatu nahi duela. Horrek esan nahi du, 500.000 kostatzen duen errauskailuak 5-6 urtetako bizitza baino elukela izango. Birziklapena sistemari dagokionez, lehendabizi esan behar da, gehiago birziklatzea munduan zehar bai eskuineko zein ezkerreko gobernuek hartu duten norabidea dela. Gipuzkoan, gaur egun arte izan dugun birziklatze ereduak goia jo du, eta 130-135 topean ataskatuta dago. Birziklapen tasek igotzeko bide desberdinak daude, eta horien artean atezatezkoa da askogatik zenbaki honenak lortzen dituena, baina ez da sistema bakarra. Eta bukatzeko esan, edozein kasutan argi dagoena dela birziklapen sistemaren inguruko azken erabakia herriek eta herritarrek hartzen dutela, eta hori ziurtatzeko bermeak jarri behar ditugu. Herri bakoitzak erabaki beharko du ze erritmotan eta ze modutan egin. Herri batzuek bere bidea bilatu zuten moduan, Gipuzkoako gainontzeko herriek ere bere bidea bilatuko dute. Baina helburua berdina da. Sailkapen tasa 180-ra hurbiltzea, birziklapen tasak ere hildoretan gora egin dezan.